Argazkiei ukituak egiteko edozein programarekin nahikoa erraz alda daitezke irudi digitalak. Baina argazki digitalei aldaketa zehatzak egiten hasi aurretik, jakin behar dugu, aldaketa horien bidez noraino iritsi nahi dugun. Beraz, erabiliko dugun programaren tresna bakoitzak zer egiten duen jakin behar dugu ezertan hasi aurretik. Ezagutza horiek programaren eskuliburua irakurriz Eta praktikak eginez bakarrik eskuratuko ditugu. Irudiak lantzeko programak erruz garatu dira azken urteotan. Gaur egun emaitza bera lortzeko hainbat modu eskaintzen dute. Horregatik, metodo zuzenik ez dagoela esan dezakegu, hainbat bide baizik. Esandakoa argiago ikusiko dugu kapitulu honetan eta aurrengoan bi kapitulu eskaini baitizkiogu gaiari.